badukazu bide berri bat, egiten zure alboa jarrita. Zurekin eman gura ditut urratsak, hurbildu naulki baten korrika. Kaixo, gu Mondrateako elkartea gara, autismoaren inklusioa eta ikusgarritasuna bultzatzeko elkartea, ekintzara ezberdinen bitartez. Autismoa ikustarazten dugu eta herrian piktogramak jartzen ditugu, beraien egunerokoa errazteko. Betik ondala 30 urte sortutako elkartea da, eta gure hiru ardatzak euskera, feminismoa eta aniztasuna dien. Proiektu pilo bat itxen ditugu eta holan bat aipatzekotan Arrasateko harrera zerbitzua hemen emuten da. Bueno, gu begizare elkartekoa gara eta zer egiten duen? Gehien be, zelan dano daukun arazo berdinek, ditugune ikusten, ero gutxi ikusten dugunle, ero olako arazo, retinako arazoa daukugunek, geure hartien bentzet laguntasunea euki hartu, gero beste helburu batzu badaukau, azkenien bai jentiek ero jakiteko zer daukun zelan moldatzen gara. Guretako oso garrantzitsua da gure artean ekintzak egitea. Gure arteko harremana sendotzea oso lagungarria da. Gure artean erraz ulertzen dugu elkar eta aldi berean nahi dugu gizartean zabaldu gure egoera. Oso egoera ezaguna dalako eta horrek harremanetan arazoak sortzen dizkigu. Eta jendeak ezagutzen badu gure egoera, guretako asko errazagoa da gure bizitza. Ulertzen dutelako gure beharrak zentzu dien, gure arazoak, eta horrela gure harremanak hobetzen dira. Eta guretako oso garrantzitsua da bai ikerketa bultzatzea. Ditugun gaixotasun hauek sendaezinak dira gaur egun, tratamendurik ez dute, eta esperantza guztiak ditugu jarrita ikerketan. Horregatik ere ekintzak egite ditugu hau aurrera ataratzeko. Baina hala ere importanteena da afektatuta gauden pertsonei arreta eskaintzea. Biziposa benetako inklusioa da. Gure errealitatea gizartera hurbiltzen dio eta azkenean leiho bat da gu ezagutarazteko ere. Eta guretzat, ekinentzat biziposa da, guztiontzat aukera berdina eta guztiontzat bizigarria dan Arrasate bat eraikitzea. Euskera ardatzatzeko. Biziposa begizarekoentzako bada empatia, laguntza, familia, ulermena, ze azkanean danot daukagu arazo bardina, eta zeineko beto ulertzeko, zeure situazio bardinean dagoen beste pertsona bat. Laguntza, kooperatibismoa, elkartasuna, partekatzea gure egoera, eta ikerketaren arluan esperantza.